Urriaren 10ean jarraituko du Auzitegi Nazionalak Inés del Rio etako presoaren kaleratze eskakizuna aztertzen. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak uztailean epai bitartez gomendatu zuen aske uztea, parot doktrina modu irregularrean aplikatu zitzaiola argudiatuz. Auzitegi Nazionaleko zigor aretoko 18 epaileak gaia aztertzen aritu diren bitartean, herrira presoen aldeko plataforma sarreran egonda epailei eta gobernuari esateko aurrera pausuak emateko garaia dela. Bada garaia egoera honetatik nun denok garen galtzaile egoera denok onurak ekarriko dizkigun egoera batera pasatzeko. Auzitegiak Inés del Rioren kasuan erabakitzen duenak, jurisprudentzia ezarriko du, parot doktrina aplikatu zaien beste 80 bat presonentzat. Fiskala Inés del Rio kaleratzearen kontrakoa da Estrasburgoko auzitegiaren epaia firmea ez dela baitio, aldeek urriaren 10 arte errekurritzeko epea baitute. Gobernuak esan zuen helegite hori aurkeztuko zuela.